Bueno, etorria! Okendoa pasa aurretikan azkeneko zurri jaiak Loidibarreneko parkin hortan izan zian, ez dakiak izuen, gehiengoak igual, bai, gehiengoak igual ez. Hau izan zen, 2010, 2011, 2012 arte. Parkin hortan izan zen, oain ez dago parkina leheno grabilaz beteta zeon. Txonda montatu genuen handikan onuntza behi da. Estenatoki izan zen, kiroldegi paren karpa handi bat montau zen bertan esne beltza jotzezun. Inkreibili izan zen urte hartan, ze udalak reincidente sekarizu, baina danak hemen ginen. Esne beltza ikusten. Bilduk alkatetza lortu zuen, urte hortan txalo beroa mesez, satane gozatu zuen urte hortan da. Lehenengo aldiz izan zen, Bildu alkatetza lortu zula. Bueno, esplikazio. Satan berriz ez zoze kontatu nahi batzuk, garai hortako bat da. Bueno, urte, hoi egia esan oso ondo ontzan, ze Okendotikan kanpo hemen txondak 3 urtez montatzia gauza oso politxe izan zen, plazatik atea ginean, eta gainea kiston jarraipein aukizun. Osea, bai bazkaritan, afaritan, jolas guztitan, espazio guztia egia esan oso politxe izan zen. Gero ja Okendoa bueltatu ginean, eta hor gatu gea. Eta de puta madre, egia esan. Así que... Bueno, eta hain bere jarraian mojita da ingo da. Oandikan konpretan daude. Pixiator koordinazio kaskarra izan dugu. Baina, bueno, leire hemen dakau, goizeko eta naroa. Goizeko herri olimpiadei jarraipena emanez, ba, bueno, goizian ume asko eta ondia, baina, bueno, hain... Zue, gaztiak zate, indarrak intzaudete, orduan, brilet txapelketa bat ingo da bitartian. Bale, a ber, ateakoa printzipioz talde bakoitzeko ordezkari bat. Orduan, lehenengo taldetik, bigarren taldetik, zuek, junateatzen pixkanaka.